misterio santua behar bezala ospatu bat izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aitza zeruetan Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, Amen. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Egin dezagun otoinuz. Ondasun miragarriak dituzu jauna maite zaituztenentzat. Poztu gure bihotzetan zure maitasunaren garra, zu gauza guztietan eta gauza guztien gainetik maite izanez, iritsi ditzagun guk asma ala, baino handiagoak diren zuk agindutako ondasunak, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege eta gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik, honela mintzo da jauna, egin bidezko dena eta zabiltzaten zuzentasunez, berehala etorriko baita nire salbamena eta agertuko nire garaipena. Jauna salbitzeko, haren izena maitatzeko eta haren morroi izateko, berari itxatsi zaizkion arrotzak, garun bata hutsegin gabe gordetzen eta nire elkarroan lehian irauten dutenak. Bilduko ditut nire mendi santuan, poztuko ditut nire otoitz etxean, onartuko ditut nire aldare gainean, haien erre opariak eta eskaintzak. Nire etxea otoitz etxe baita, eta hala deituko duten herri guztiek. Jaunak esana. Kanta. San
apostoluak edo matarrei, semedeok, zuek diozuet, gentilei apostolu naizenez, goresmen egingo diot nire zerbitzuari, ea nire odolekoen bekaizgoa pizten dudan eta horietako batzuk salbatzen ditudan. Haien gaitzesteak munduari paketzea badakarkio, zer izango da haien berriz hartzea, heriotzatik bizira itzultzea baizik. Ezin aldatuak dira jainkoaren doaiak eta deia. Zuek garai batean jainkoari obeditu etzen diotenek, orain judutarrek ez obeditzean errokia iritsi duzuen bezala. Haiek ere orain obeditzen ez diotenek, zuei egin zaizuen errokia dela eta iritsiko dute errokia. Jangoikoak obeditzen ez dutenen arteko egin gaitu gizaki guztiak, guztioi erroki egiteko. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Aleluia. Daviden seme, erruk ezakizkit, deago gaizto bat du nire alabak. Jesusek ordea ez zion hitzik erantzun, ikasleak urriturik errebukari zitzaizkion, egi duzu nahi duena, eta dijoala, atzetik datorkiguta deadarka. Eta hainek erantzun zien, Israelko galduetara bakarrik bidali noten. Emakumea ordea hurbildu zen eta auspezturik honela esan zion, lagun ez daidazu jauna, Jesusek erantzun ez da egoki, seme alaben ogia hartu eta txakurrei botatzea. Eta emakumeak egia jauna, baina txakurkumeek ere jaten dituzte bere nagusien baitik jankitako ogia burrak. Orduan Jesusek erantzun zion emakume, haundia da zure sinismena, gerta bekizu nahi duzun hori. Eta ordu hartan sendatu zitzaion alaba, jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Jesusek gandik modu askotara ikas dezakegu. Hau da, Jesusek modu askotan erakusten digu. Esan genezake, esate baterako oso ohizkoa zuen, parabolen bidez gauzak adieraztea, gauzak erakustea, bere mezua, esan genezake, bere garaiko jende eta guri ere helabaztea. Baina, baita ere, Jesusek zenbait hitzaldi ere egiten ditu. Gauza konkretuak esanez, ez bakarra parabolak, baita ere, esate baterako, zoriontasunak edo eta bestelako konseptu ematen ditunak, hitzaldietan ere, berak nola baite gauzak adierazten ditu. Bestetik ere, garai hartan oso ohizkoa zen bezala, galderak egiten zizkioten, eta berak galdera hori erantzuna ematen zien. Garai hartako maisuek dutultzen zuten jokabidea hauxe izaten zen. Jendea joaten zen, galderak egitera, eta batzutan, Jesusen kasu, batzegera, pertsona horiek joaten zirela, benetan jakin dizutelako. Jesusen iritzia. Bestetan, azpikeriaz ere, borontate txarrez joaten ziren,
emakume hau Jesusek ejemplu bezala jarri du. Ze eskatu behar dugu jainkoari, lehenengo gauza eskatu behar dizkigu gauza onak jainkoari. Luke balioko eskatuko bagenio pertsonaren gure etxaien bati kalte egin zezaiola edo suntsitu zezala herri bat, ez horrakorik ezin zaio eskatu jainkoari. Nahi du gauza onak eskatzea. Bai espiritualak eta baita materialak ere, baino onak. Emakume honek bere alabarentzako eskatzen dio laguntza. Bestaldetik, Jesusek nahi du eska dezagula konstantziaz, hau da, nekatu gabe. Eta baita ere konfiantzaz. Ikusten dugu emakume honek bi horiek kumplitzen dituela. Konstantziaz eskatzen dio, ez da nekatzen, baina konfiantza izugarria erakusten du Jesusen gerturatuta. Ikusi ere, berak aurrera esaten zuen. Eta azkenik, baita ere eskatu behar dugu jainkoari humiltasunez. Ez exigituz bezala, baizik eta beti jakinik bere eskuetan utziz eskatzen dioguna ere. Berak modu batera horreztea gure alde erabiliko baitu beti eskatzen dioguna. Ikusten dugu emakume honek ere ala humiltasun handiz eskatzen diola. Jesusek esaten diota, honekin bukatu dut, gara normala zen gauza. Hau da, konparatzen ditu Kanaandarrak txakurrekin. Ez berako egiten duelako, baizik eta gara normala zenez moduotan hitz egiten dio. Ez da egokia seme-alaben ogia txakurrekin batean. Eta emakumearen erantzuna izugarri humiltasun handiz esaten dio bai jauna, baino txakurkumeek ere jaten dituzte, beren nagusien baitik erortzen diren ogia apurrak. Humiltasun honek Jesusen bihotza ukitu egin zuen eta berak sendatu zuen neska hura. Eskatzen dugu Jesusi guri ere erakus dezagula nola eskatu behar dugu eta ikas dezagula ere zer komeni zaigu bere eskatzea. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoiko aita guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun gure eskariak. Eskatuko dugu, jainkoari erakus dezaigula, komeni zaiguna eskatzen eta berak nahi duen bezala, berarentzako atsegingarriren bezala eskatzen. Eska dezaiogun jaunari. Eta gure inakoak ere gogoan hartuko ditugu, bereziki Jose Antonio Antsa jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egitezan. Eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak. Jesu Kristo gure jaunari. Bitartez. Amen.
abesten dizugu oratzarri hau. Santu, Santu, Santua, dira guztiek jainkoa, zeon lorrak beteri dauzka, zure iritzia. Osana zeruko jenetan, benetatua jaunaren izenean datorrena. Osana zeruko jenetan. Santu zerabai jauna eta santotasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada hogitako hauek zure espiritua itxuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondo berdin kamizaturik berriz eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kamizatata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere odolari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbaminaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu daituzulako. Eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzara. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzailerekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure semedeak eta hildako guztiak. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkendu arren, guk guztiok betiko bizitza irintzi dezagun Jakoikoaren ama Maria Goratsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez ditzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta Jakoiko Augustu horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, agindu eta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerana, santu izabeti zure izena, etorri zure
Ona hemen jangoikoaren bildor, sauna munduko pekatuak entzen duena zorion zuon jaunaren bilarekoak. Jainko jauna sakramentu hontan Kristorekin bat eginik, zure errukiari apanik deik lur honetan Kristoren antzeko izanik, zeruetan haren lagun izatean, iritsi dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, eta zure espirituarekin. bere inkaz zaintzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean.